Kaixo Joseba, David naiz, Aritzgunen gaude, Baztanen, eta gaur fermentar ikusiko dugu. Duela ia 2 urte hasi ginen barrazkia fermentatuak egiten, baditugu 2 motak, bata da txukrutak eta bestea kimchi. Biak dira gatza eta espeziekin, kimchi adibidez pixkat pikantea da, eta txukruta ez. Fermentar izena dator, ze fermentazio bakoitza bakarra da, eta iaia magikoa, ze han gertatzen direna nahiko berezia da. Ez da beti berdina, beti zaporea eta testurak aldatu daitezke. Prozesua hasten da barazkiekin garbitzen, gero txikitzen ditugu, beste osagaiak botatzen ditugu, espeziak eta gatza, eta denbora bat pasa ondoren, fermentazio bukatzen da, eta sartzen dugu hozkailura. Han prozesua gelditzen da, eta ja prest dago jateko. Fermentazio prozesuan sortzen dira probiotikoak, onuragarriak direla sistema digestiborako, eta badago esaldi bat ez garela jaten duguna, asimilatzen duguna baizik, eta txukruta eta kimchi jaten lortzen dugu janariaren propietateak gure gorputza aprobetxatzea. Beste abantaila bat da, ez duela glutenik, ez duela laktosatik, eta baita ere aproposa direla veganoentzat. Orain lantegia ikusi duzue eta goazen gure produktuak ikustera. Hemen daukagu txukruta azakoa, hau da txukruta lombardazkoa, hau da porrua salmueran, eta hemen daukagu kimchi, koltxinatarrakoa, beste kimchi daikon arbia, eta beste kimchi mediterraneo. Txukruta Ipar Europatik dator, aza bat da, gatza eta espezia batzuk, kasunetan enebro edo mostaza, eta kimchi Korea tradiziotik dator, espezia gehiago dauzka, adibidez pimenton, baratxuri eta jengibre eta pixkat pikantea da. Gure produktuak aurkitu ditzazkezuet belardendetan eta interneten. Eta fermentazio munduan sakondu nahi baduzue, badugu hemen Nerea Zorgenen liburua, fermentazioa, errezetasko pilarekin egiteko, gomendatzen zaituztet. Bueno, produktuak ikusi ditugu eta orain errezeta bat prestatuko dugu. Hemen daukagu Nerea eta zalduko digu entsalada bat gurab batean. Horretarako behar dugu germinatuak, entsalada, tempe eta txukruta. Hasiko gara entsalada pixkatxo bat botatzen. Produktu hauen jan dezakegu adibidez edo babarrunekin, aragiarekin, arrainarekin, edo zein pasta, entsalada, aukera pila daude prestatzeko. Tempe pixkatxo bat. Tempe sojazkoa da, soja eta paparrunezkoa. Nereak prestatu du, germinatuak, eta orain txukrut kapa bat gainean. Hau da azakoa, eta baita baditu enebro. Oso osasun errezeta bat da, badu tempearen proteina naturala, eta baita ere probiotikoak txukrutarenak. Baditugu beste aukerak hemen, adibidez kimchi, babarrunekin. Beste aukera txukruta jateko, badugu hemen gazta bat, almendra, miso eta txukrutarekin egina. Eta gazta hau jan dezakegu adibidez azenario batzuekin edo ogiarekin. Bueno, Joseba, hemen daukagu gure goreap egina, nahi duzunean hemen gaude, Aritzgunen, fermentar, nahi duzunean etorri bizitan. Eskerrik asko, agur!